Ibilbidea era bat erakargarria da, Irimorako igoera piko hori tartean, ondoren Trekultzera iritsiko da azterketa, eta Gorlako eremutik pare bat itzuli inguru eman ostean, atzera berriz Trekultzera itzuli, Bastarriñako paserretik pasar da, eta ondoren Neberako eremuan korrika egin ostean, iritsiko zarete berriz ere Iparragirre plaza honetara. Marran izateko Iru, bi, bat, aurrera Uzeka trai, 2017 Zorto egon guztioi Otatu egimos, otatu Hauko urrotiko paraje Ikusi egin behar, Goierri kopako sailkapena eragin dituen. Beraz ikusi egin behar, nola eratzen den. Egun da, 71 zenbakiarekin Jon Teñeria. Bosgarrena barkatot, bosgarrena. Bosgarren postuan, Jon Ander Aramburu, Zumarragarra. Sekulako lasterketa egin ostean, bosgarren. Eta sprint kategorian, lasterketa ilustrean. Abelino Olean. Eta 6 zenbakiarekin, Jon Alberdi. €100 zenbakiarekin, Ander Nafarrate. Horik ere, esperientzia handia duen. Batxan, ondoriko lasterkarian, Txabal Esangoz. €100 zenbakiarekin. Martín Díez. Goierri, maila dago, maila oso altua dago, mendin azterketetan. Eta Goierri kopan, lehia bizia. Roberto García. Eta berazetik onda 42 zenbakiarekin, Jokin Egiguren. Zenbakiarekin Josu Flores. Hortxe azkeneko metroa. Zorionak Josu. Voy a bajar de 2 horas, nada, por 30 segundos. Gorka Oquillas.
122 zenbakiarekin, Oiana Arratibel.